jaio izan garen mundu hau. Bertan, badira jatorri eta ohitura desberdinez osaturiko izari, gizadi eta gizarteak. Okerrena, hitzaretan bizirik irauten dutenek euren onera idazten dutela gertatutakoa. Eta gainontzekoa, lurperatutako istorioak dira. Gizadiak gizartean zuzenki eragiten du, eta horren erakusgarri dira malko, ezintasun eta garrasiak. Askotan, arazoei aurre egin beharrean, errazagoa da ikusi nahi ez duguna zutik begira geratzea. Zendutako garunen parera. Amen.Eu! Apa, Gabon! Momentu bat, itzein pixkat, volumena zeango dizuet. Gabon! Vale, putea perfecto, hola. Gabon, ze moduz? Ondo, mentxe. Mentxe, bikarrizketak, saion, berriz ere. Berriz, hori izan bernean, azteko, bueno, berez hau pixka trampa, bale? Nire nire legie, entre comillas, legie, beti zendek elkarrizketa bakarra etxia. Pertsona bakoitzei, baino esan berrazio lege hau aurretik puzkau diatela.
ze azkena Lea bakizue, Lea Bullets of Miseryko Lea eta Elizabetzeko Lea. Ba Lea bi aldiz ondeko batxe, orduan bueno, esan dira. Joanes bi aldiz oti igualdik. Baina, esango hau dekela bizkat enekon zentrauteko elkarrizketa, bale? Bueno, vale. A ver, tingo joz. Presio gabe, eta horrek ez izan nahi ez dara Joanesek isiliko merdunik, baina, bueno, sin más. Nik nahiko itzaiteak. Norbaitek kejauer baldin baina eske bi aldiz ekarri tipo hau, bueno, a ver, vale, bai, bi aldiz etorri baina arrazoiek hau egin. Bueno, ze esatezu ez, mauz, o ze tipota? Bueno, hementxe, ontxe bigarren diskako, orkezpenaren gira iten, pixkat. Bueno, egon ginen Helbonan hasi genuen, ontxe bira, gero Krauilen Iruñan jo genuen, gero ere hortik noa ginen, gero Amaran jo genuen, Amarako EASO plazan, Bermurroken. Hori? Bai. Hortxe justo gaina Behobiako egun berdinen, eta karo. Momentu bat favorez, irue bota dibe, bale? Irue botatze berin, jotaken solu aztek sonatzen. Eta horren moztu berzat uste, etza uste ahien zerra hitzen. Hau, ara. Eta justu, gitarri ere den ren afinaute zau bat, orduan ezin diat jo. Laste gukago, Laste, Vale. Ezkerri asko untzu, hau untzun, lehen guzu izan gok, untzu oita sei. Edo igual beha. Edo igual untzu beha, makina ezkerrik asko primeatik, baina guztu kobratzeko usteat hortxe nahiela, así que agar laste aiatza aldean, dupisket. A ver, egidan, izu. Hori, eazon jozen udela, hori, deke? Lan, kuriosidadez, Izan zen pixkan, azkenen, buta... Zuten hor... Amararrok... Ez dakit, elkarte antzeko bat, eta hasi ziren, Amaran... Guarditan, iranten, zituzten, lau ekitaldi, kontzertu. Vale. Amaran, gandetan, eta, Bermurrok. Hori da, hitzak berak esaten duen bezala, goizeko 12 erditan, antxe, kiosko baten, talde bat, zuzenen jotzen, eta jendea disfrutatzen, tragok eta pixkat terrazatan da hola gustura egon da. Eta, nahiko kurioso izan zen, baina egia esan da oso ondo pasa gero, egia esan da esperientzi politxe. Claro, eske... Esan? Ez, karo, zetorren jendea, justo nola, Behobiako egun berdinen izan zen. Vale. Antxe, karo, Behobia inda gero, jendea zapatillak enduta, eta hola jodituta, eta pasatzen zen, eta errepente, ze hostia, ze idea haueko, goizeko 12 erditan heavy metal talde bat Donostiko kare baten hor jotzen, eta jende asko gelditu iten zen, ikustea, eta hola, eta beharki antzan, esan da, ondo pasa egun. Latza, bai, plan, claro, nik galdera hau aurrea hoeteko azmunean, azken aldu izan hasi nau galdera hoeten, zuek kontzertu eta jo aurretik zerbeza batzu gehan daz jute zeate, o saixatze zeate alkola eo beste sustantzi batzun efektoi gabe jotzen. Hori galdetzeat, azkerin, puntillukin jotzea hotxute baldin mazaudete, klaro, 15etan jotzen nahi baldin mazaudete, puntillu harrapatzeo nahiko eskaz, ez? Ez, egia esan da, ez, nahi askotan gertatzen zait, igual daukeula ostiral edo zapatu hauetan kontzertu eta igual lana indiat egun hortan. Da orduan beti guten hau berandu, iaia jotzeko, eta ez, nire kasuna adibidez, hori, edan behintzet, Así que hori etan izan, netako etan arazo bat izan. Eta zuetako Joanes? Nire kasun hartzen ditudanak, denborakin hartzen ditut. Hori da. Hori, 3 ordu, 4 ordu aurretik, baten bat agian bai, baina pasatu gabe. Bueno, joi izan diau, bai, pixkatean dare joi izan diau. Eta bueno. Nire kasun, adibidez, esan dezaket, ez. Osea, ikaina ik doble lan daukek, ez este jo bakarrik, jota kantau, berde? Efectivamesteko, ez, azkenen,
hori, hotxa ondo mantentzeko ezin zara ibili hor, tontoke egiten botatzen, dakizer, bueno, pare bat, bale. Bai. Azkenen irritatu egiten zaizu eta Claro. eta hori, horruk eta hola egiteko, hori, izan daiteke nahiko problema. Bai. Orduan, bazpare, erderaz esaten den bezala, mejor prevenir que curar. Exactamente. Ez nik beti akordauko nauk Brinkolan jovenean kontzertuarekin, atzaldeko postetan ailago bitxian, eta, lehenengo eskeni zigoen gauzi hemen eneko eta autu izenan kaina gana aldezu dugu, bai, izan ginen, evidentemente, ez? Eta goizeko ordua eta terdi arte, jovenean ordura arte, ezituan gehau. Eta nik, nantzabat, grabazixu teknikuk grabazixu bialdu zigoan, eta parre batzuk, tio, en plan, momentu batzuetan esatek, baina, zen liada, da. Baina, bueno, de puta madre pasua baina, Ondo egontzian, ez da? Kistor ondo honoan, bai, kistor ondo honoan. Ez dutenen beste bat, Guregatik, gugatik, bai. De hecho, bueno, hori igual gero off the record ditzengo jau manager kontuk, eta dazorren urtin ze plan, ze ja disku grabatzen ari gala eta hori, bueno, bakik. Claro, oxe. Hombre, bueno, X Wilson esateik aspaldiko guapos, X Wilson alias Aimar Metal. Exacto. Por cierto, Aimar, lehen hauei bai komentatu zabat, erosi indiat. Bizian lehenengo aldiz plugin bat erosi indiat. Arketai Petrucci erosi indiat. Bueno, gurea segiko jau. Bestela hemen txatakin liatzen azte baldi manau, pora egungo batzuk. Venga, hasiko nau pixket, ja, betiko gitarrezketan zehara sartute, hau izan de pixket, dana para romper el hielo, ez? Baina ja, hasiko gaitu pixket mandangikin, bale? Orduan, bere garaxen seguramente Joanesek hau erantzungo zian, baina igual pea estek akordatzen da ni seguramente ere, ez? Zegoen dela bi urte hoen ginean. Orduan, Ankerren konposatzeko asuntuen nolazik, eta nahi baldin batzuk disko berri honi buruz itzeleik ez zuen geixo. Etxin, lokalin, zeinek konposatzeik geixena, nolazik, komentau? A ver, bueno, Aurrea. bai, gaur baina izan da pixkat horri buruz itzein daun eguna, guk, talde. Bai, justo kasualidadez, eta... Ez, bueno, egia esan da, a ver, lehenengo diskoa igual bai izan zela pixka gai hau, Joanesek eta nik ematen genuen igual ideia bat, ez, juten ginen lokalen gutxi gora bera badana lotzen, eta azkenen gero letra sartu eta dana osatu arte, ez, eta bigarren diskoa igual bai izan dela Joanesen aldetik adibidez bai berdin, baina gero bai egia izan da, Jonek ekarri ditula bi ideia garbi. Adibidez, lurperatutako historioak eta zutik begira, beak ate ditu, beak sortu ditu. Eta gero ere, azkeneko kantua diskon amen, deitzen dana, hori adibidez unaxen ideia izan da guztiz. Eta hasieran ez dianekin nundik zetorren, pixkat nahiko abstraktoa edo zen, baina, bueno, azkenen lortu genuen danari zentzu bat ematen, eta holaxe geritu zen. Eta bestela, nik indetena izan da pixkat moldatu Joanesek ekartzen zonan nere gitarrara, nik ere igual riff batzuk edo sartu ditut hor, baina, bueno, egia esan da danon lana da, azken finen. Nik gero, bai izaten dutara igual pixu gehiago pixka letratan, baina danon lana da, azkenen talde bat beha eta danak eman barde azkenen gure honena. Hori egizan nahiko guapo ziok, baterista bati permititzie kantuetie o bajista bati permititzie hori normalin ez teka, promatan nahi nago, baina... Bai, lehen punto berdina esan diote unzuri, nik utzi dizut zuri ekartzen bi abesti hona, eta ez brometan. Eta ez, baina... Azkenen, talde bat danak eman bar dezu, danak eman bar dute honena. Zesaten nahi hortik, Aimarrek ezatik unzu guapo eta Teo nazi da. Teo nazi horrek grazixe entzik. Bai. Baina hori eharra, azkenin batxe, askotan igual taldekide batek o bik baldin mazagoen pixu geixena, azkenin gero antzeman etiek igual, ez? Kantu batetik bestea ez da olegoelen besteko saltoik, behintzet
beste taldekik ideiak ekartzik edo kantuk ekartzik nik usteat emate xola beraztasun. Hori, etxena izaten horri. Bala, bai. Eta, egia esan da, oingoz funtzionatzen digu, Laizter gero guk ere beti esaten dugu, azkenen sekula ez dela utzi behar gauza berrik sortzeari. Ze azkenen, ez dakit, gelditzen zea atera dezunakin ez, eta hola ez dezu evoluzionatzen. Nire ustez beti jarraitu behar da pixka beti sortzen eta gauza berrik ateratzen, eta ideiak, eta gaina hola ilusiona bitzen zea, eta horre ikizu pixkat, ez, bultzatzen dizu pixka jarraitzera, eta, hola xe. Bueno, isildu nuen, asko ez egiten. Ez lasai motel. Onta etorrea ditu, ez? Bueno, txatin badakizu ez, zehose komenta honek aldin maixozu ere bi makina hauei, esan lehik ezuela inungo problemega, Ez gabiltze Twitcheko txata bira, Tranquil, zehose garrantzitsua aldin maua esango izuen nik. Bai, jartzen nahi niz, horretik. Vale. Bilertik nik galdetu izutena da, claro, esan diau más o menos zeinek egitxetxun zati hoxek nola jundan, baina zati hoxek egiteako orduan nundi gaztezeate, beti riff bat egote goñarri bezala ala melodia batetik hasi izen zeate, o letra batetik. Ostras, nik esango nizuke normalean rifa batekin hasten dela, ez dakit, biziko ardatza abesti bat sortzen, hori, riff potente bat itea, normalean ez dela izaten estribilloa, edo bestalde izan daiteke baita ere estribillo bat ola abestuta, ez bait okurritu izan zait, hori, abesteko melodia bat esan ez, ostra, hau izan behar da, hori, honek indarra duke, orduan, gero hori gorde egiten dugu. Bai, egia esan da normalen saiatzen diana izaten da, hiru bat riff edo ateatzea, ez? Eta horrei emateaz jarraipen bat, ez? Zentzu bat, eta gero esaten dugu, bale, hemen etorrekoa estribilloa, hemen sartuko dugu breakdown bat, ez da, pixka, abestik eskatzaizu baita ere. Batzeko puente bat jarri, o zerbait, beste urrengo zatira pasatzeko, eta... Bai, aldaketak ez ditezen izan oso bruskok, edo behintzat zubi antzeko zeuzerrin, edo... Bai, normalki, behintzat hori, hiru bat riff, behintzat bai euki behar ditugu abesti bat osatzen. Gero beti dauzkegu ideiak adibidez, Johanek adibidez dauken melodia bat. Edo nik dauket breakdown bat, eta hau ondo egongo zen sartzea, eta igual abestik beak ez dizu eskatzen, eta orduan azkenen ez dizu erabiltzen. Baina, bueno, bai, hori da kontua. Vale. Eta hori, prozesu hori itiako momentun erabiltzezue teori musikal, no sé xoik, olako mobidan bat, ala dek gexo, en plan de, honek ondo pehatzeik eta batea jarrita aurrea. Gure teoria musikala da, praktika, zuzenen, osea... Entre zero y nada... Belarrik esaten diguna, hori da teoria. Bueno, nire... A ver, zeuzer basikoa bai kontrolatzen dugu, baina ez, egia esan da azkenen belarrik. Bai, hori zure... Bai, irakaslek esaten zidan, loido manda. Orduan, ez dakit. Bai, teoria ondo dau, eta jakitea... Jakin ezkero, hobe, noski, hobeto, eskalak eta akorde disminuido ez dakiz zer, bai. Hori adibidez, ondo torri zaitu guain Unaxekin, ze Unaxekin azkenen berak bai daukena da pixkat kultura musikal hori edo bintzen badaki eta untzuk ere, Jonek ere nahiko kontrolatzen do. Eta batzutan, igual, Johanek eta nik atxalde baten igual atea deunen hiru riff elkar lotuta eta ez da gizer eta esate dute. Hauek, putaidaik ez dauki teoria musikaletaz eta betxu zein duen, ez da gizer, eta ondo zuatzeik eta aurrea. Hori, hemen askotan esan izen dira, ez da hola berez necesidadei jakiteko, zen adiat, belarriz jotzen nahi aizenin, aitzek ondo sonatzeu, no? Ez, zen adiat. Eta askotan bat igual, zea izen leike, kontraproducenti izen leike jakitki igual, ze egin nahi aizen, ze, ez que teóricamente hemen hau inberdiat.
baina ez baldimakik berez eskatzeik teoria horrek beste herri bat zartzexok, ondo gelditzezakona bat da zehose originalo bat atzekik, ez? Bai, hoxe. Ze gero ere beti gertatzen da, betikoa. Nahi deula jo, ez dakit, asailei dain bezala tal ez dakize, baina azkenen gure eslogana da, parrez gure artean edola esaten dugu, gukitun deula ateatzen zaigunetik gustatzen zaiguna. Ze azkenen, nahi zu jo ez dakize, baina ez bali mazatzu ateatzen, ez bali mazean kapaza hori jotzeko, ez dizu ezertako balio. Hemen Azkolainek, Azkolain imaginatzea dekela basati hori, gitarrista basati hori, eta esateik, eta ondo tortzetek galdera hau, ja por pres naukean baita, zeite zuelenago, ahotsan melodia ala letra, ala dana batea. Ahotsan melodia. Melodia, bai. Lehenengo melodia bat, eta gero jarri letra melodia hori. Hori da, atentu silaba batzuk edo zenbat silaba izango dien, eta horren arabera juten gira hor txertatzen hitzak. Gutxi hori bera. Eta, hori da. Aimarrak esateu lehenengo birrak edan. Birrak edan? Bueno, beak edera teitu, baina, claro, berek 10-0-0. Claro. Eo merdulako produzitzen, Arki. Bueno, atalau amaitzeko azkeneko galdera falta, badakizu zein dan, Igual ez dakizu, baina, galdera... Hori. Anker zerdek, demokrazia ala diktadura bat. Pues, untzuk esaten du batzutan, aquí quien manda? Yo, no? Pues, todos callados. Saiatzen gara, behintzet demokrazia bat. Ni behintzet saiatzen naiz demokrazia bat. Demokrazia, orokorren demokrazia. Bai, dare gauza txiki batzuk, igual batzuk, bastakit. Nik nahi dut hau gola izatea, eta saiauko nahi zaldeten guztia hau gola izateko. Hori ere egiten dugu. Bai urtuk, bai nik, bai dano. Nik gustoko litzaitzake hau izatea hola. Eta gero ja, ez dakit, gauza balin bai jo oso zure kontra, esatezu, bueno, vale. Listo. Pero bai, normalki demokrazia bat. Ados. A ver, esan dezutena gati, bueno, men txatian nahi de jendia parrezka, baina esan dezutena gati komposatzeako orduan da hori argiziok bai nahiko irikita zaudetela, ez berdin eta. A ver, hor askotan, ik esateken are ulertzekoa, neko ze, klaro, askotan, nahi bintzat pasau izazitek, riff bat itiek, eo zerbait sortzek, eta azkenean, ire seme bat, ire alaba bat, ire sorkuntza bat. Eta batzutan egon alaiz irekita horri aldaketa matitea, aldaketa hobio izango alako, hau iten maio, hobeto dituko getatzek, bale. Baina beste batzutan, nik baita hori ulertzea, bale, hobeto dituko, baina hau nik indiat, eta hau hola gelditzea nahi. Hori da. Bai, arrazoi guzti daukezu. Batzutan hori gertatzen da, zuk azkenen daukezun, baina, bueno, guri ere gola sortu zaizkigu gauzak, guk igual pentsatu dugu zer ideia bat txen, eta junga horrekin tal ez dakizer, eta batzutan azkenen bilakatu da horren hibrido bat, eta hori da azkenen gelditzen dana. Baina beste batzutan ez, hori lehen esaten deuna. Hau izan bat hola, eta hola. Pero bueno, azkenen, saiatzen gara, behintzet, jotzen danoi gustatzen zegoen zerbait. Bestela ez genuke aurrea jarrituko. Ados. Hau etzakea, ja teknikan atalea pasako atxuk ja laizte, baina ja hau kuriosidade personalaek, aurreko bajistiek, oin izena enabarratzen, baina, bueno, Kalbo Bizerluzia, zoi eso ganik, Ankerreo Kalbo Bizerluzia. Bere taldie guztik asko afektau ziuzten igual komposatzeko ordun, eo ondo moldau zeate unaxekin, unax ondo sartu dezue, integrau dezue hor. Zuk erantzungo zunik? Aurrea. A ber, egi esan da, unaxekin eukideun zortea izan da, ja hasieratik beha Ankerreko jarraitzaia zala, bai gustatzen zitzakon, orduan abestik ezagutzen zituen, eta egun baten ja, ikusi genunen, tipo jatorra zala, gurekin enkajatzen zola, eta esan genuen, bueno, hemen daukezu diskoa, eta bila beten, edo, bueno, zuna ez duen ritmora jun ikasten abestik.
Eta esan zigun, ez, nik ja diskoa bakit memoriz. Eta, hori guretzat izan zen, egia esan da, kriston aurrera bena. Zeguk egia esan da, gure, gaur hemen egotea bigarren diskako jiran izan da, Unax oso ondo akoplatu dalako gurera. Azkenen Unaxek 6 ikasi ditu abestik, eta ez dakit gurekin oso laguna da, eta lehenengo geha lagunak, eta gero daukut talde bat, hori beti izaten dugu. Eta, ez, konposaketa aldetik, galdera horti zigon, eta egia esan da, Unaxek bai lagundu digu, pixkat urkon papera hartu du, ez? Pixkat, zatik eta noiz errepikatu, nun enkajatu, eta hola, baina... Danetik, oroko. Bai, danetik, gero, berak ere gitarra jotzen du, eta gauza hartu ere, beak euskera pentsauta, eta... Bai, ez dakit, eta... Bai, konposaketa lanean aritu da, Bai. Honetan, sartu zanetik, bai, izan da hori deiak... Bai, eta gaina hori, nola, beak teoria musikal hori baina pentsat gehiago dakin, pentsat esaten zigun, hori tal, igual ez da nota honena, tal, ez da izeta, bai, gaitu da. Ez, galdera pixkatuan, ze azkenean beti taldekide bat guzteunean, edo ardan arrazai gangatik, baina, claro, azkenean taldean zate trauma nahiko handia izatek, trauma ez mentala bakizite kolpea, ez, aiz proiektu bat aurre atatzen pertsona batzukin, eta derrepente pertsonaetako bat etzeotia, beste bat topau berdek, prozesu nahiko zea izate, baina, ikuste jate urtebete, azkenin más o menos urtebete pasaudek, ez? Urtebeten 10 kantuko diska bat atea baldin mazue, eta aurreko diska izeatez zuzenean jotzen, horrek esan nahi dik, asunto aurrean nahiko ondo ziak, así que, posten hau. Egi esango dugu? Beitu, justo Urkok esan zigun utzi nahizola Metal Norteako baino egun bat lehena. Justo ensaion, kenden Metal Norte ordura arte izan zala gure ez dakit plazarik handiena, edo festivalik handiena ganun jobar genuen. Eta, ostras, hor izan zan, de repente, joi bat danotzat, dano gelitzu ginen zure eta lur, esaten da bezala. Eta, karo, hasieran pentsatzen genuen, bukatu da Anker, eta onaino, baina behar gero Urko ere oso ondo portatu zen, ze ja denbora askokin esan zigun, juntzan Unasi ere erakusten gauzak, abesti guztitako bideokin zitun, zagit, Urkok ere gauzak nahiko ondo intzitun. Igual, ez zon esan momentuik aproposenen, ez? Ze justo urrengo gunen genuken Metal Norte, eta karo, jaken den gugunia nahiko nervioso, eta izan zen, pues, la bomba, baina, bueno. A ver, egia esan, momentun, galera bat izan zen. Bai, eske normala da. Nire aurko zan, bajistas aparte, ahotsa, orduak egiten zituen, orduan, ostras, lan gehiago. Claro, konposaketa eta nola moldatzen dezun taldea. Hori izan da gauza, konposaketa baino nola moldatzen dezun oain ahots bat galdu dezunen, ze Unasek kasu honetan ez doa besten, ni bezala, batzuk igual ez dugu hortako balio. Da, karo, izan zen, galera handia zentu horretan, Urkon agurraz, karo, oain lan hori honek hartu do, baina hau nahiko Superman dalako. Baina... azkenen erdibanatu dugu untzu eta nire artean. Untzu baina besten du gehiago ere, bai. Izan ditu, hotx gehiago. Bai, azkenen hotx guztik banatu dituzte bien arten. Eta, karo, orduan pixu gida, klaro. Ben, esate Gaimarrek eneko kulturala benoizko. Betxu, lehen esan dio Johani, erakutsi hori izan behar da gauza bat, ikasi bat tena nik bizitzan, baina oaingoz ez. Oaingoz ja bastante hauket gitarra egin, eta, a ber. Eta izateik, untzu, ikusten nahi zate, ez txata, untzu hasien bil, baina gehiago dala. Bai, adibidez, hori izan zan pixkat, Iruñan genden, nire impresio izan zan, baina Iruñan gendenen jotzen, karo, Johanek abestu, bere zatia, eta, karo, de repente datorra 100.000.
Eta, untzu saiatu zen bera galtzon honenen, baina etzan tonora jun eta aspalditik, eta parre batzuk hor jotzen, ondo. Nik hor esan berraz daugeat, pixket eure taldiei arrixe botatzi dela, hasi mil bezala pertsona batein zea grabatzi, ze, claro, gero espaldima kontziertoa etorriko, defendiu izak. Bueno, bai. A ber, eske, karo, hemen danetik pixka da, claro, gure ideia zen, egia esan da, urriako behien jobar genuen Legazpiko gaztetxen azgartekin batea. Eta hori izan martzan gure biraren lehenengo kontzertua. Eta, tamalez, gauza arrazoi desberdinengatik kontzertu hori etzan eman. Eta, claro, hori izan martzan gure abia puntuan, nun hasi hemen bildek, esan zigun, gurekin abestuko zola. Eta, claro, guretzako izan martzan, ja ondo hastea, bira hau, eta ja ondo inda, ez? Originalki. Eta, bueno, konformatu beharko gara untzune ahots politxo horrekin, eta aurrera. Ez to gaizkiten, Ni hemen parre zain naiz, baina ez to gaizkiten. Untzu gondo kantatzei. Ez da gutxi, Gaina, baterixe jotzen ari dela kantatzei, tio. Hori kistona irutu zite, Untzu makinote, benetan. Hori kistona irutu zite. Ez diozu asko esan, gero noekin aguante. Baina, lau gauza eta aiaiz, eta gaina beste bosgarrema sartzeo kapazaiz, eske, joder, oso txungu, Bai Untzu eta bai hau, makina. Bueno, ire bai, tio, ze hostia. Bai, Ez da ire bai, eneko igatia, no? Ni domen nerea, bueno, nik itaian nire zati. Praktika pixkat eta praktikatzea beste irez. Dana bezala. Bueno, hau oso ondo etortzitek praktika hitza aipatu dezuela, zeoin teknika jasat. Ondo etorriek. Eta oso ondo etortzitek praktika hitza, ze honekin lehengo jaten lehengo galderiek, praktika rutinei o teknika rutineik baldaukez. Garra bat hartze zutenean rutina bat ite zuena lehengo. Jo, nik egia esan da lehen, bai, baina aspalditik nabil nahiko utzita zentzu horretan. Hori aitortu behar dut. Eta ez, azken aldin nabil... Aitormena. Azken aldin nabil, lokalen ensaiatzen deunen eta kontzertutan jotzen. Baina azkenen ere bakoitzak bere bizitza daukelako, ez? Eta mia gauza, azkenen aurre hobi da. Baina, bai, ez, Johanek adibidez, bai, igual horretarako bai dala pixkat. Disiplinatu nire kasun, rutina bat ez dauket. Osea, ez dakite, ariketa zehatzak egiteko, ez dakit, rutina, eskalak ez dakit zer ez. Horren ez, normalean, kontzertu darenen, ensaiatzen ditute hori abestiak eta hori. Abestuz, letra pixkat behiratuz baita ez azteko, batzutan ahaztu egiten die. Ja. Eta listo, osea, ez dakit. Normalen kantuk praktikau. Esateik Aimarrek rutina bakarri daukatzula gimnasiorako, Johan. Gimnasio ez naiz joten, gimnasiora egia esan. Zoritxea Egizan denbora askorik Egizan eskerrik asko txatintza duten da noiz, graziosu, txata pixket geldi geotearin esateik, ondo ziok, baina jendia idarin denbora duzun horre potru ikutzen. Jendea gaurre baten, bai. Venga, urrengo... Igual Aimar, urrengo urtera begira jungo naiz egimea berriz. Esa jozu Aimarri behar legintz bat jartzen da, holako ez. Bera klase ematen bai, igual. Hori da, orduan joa, bestela ez. Hortan arrazoi hau, Aimar, zateik beha onuanean zuek ontzinetela potru ikutzen, así que pendeta, zateik, normalaek. Vale, urrengo galderi edek, zein dan zuen teknika favoritu, ja gitarrie ingurau bengo, ez? Ose? Vale. Pero teknika... Zer esan nahi zu horrekin. Adibidez, nere teknika favoritue, fesagonikik, gaur egun, dekela suipikine. O tapine, biosen hartin gehiago. Ez dik izan behar espezifikamente jotzeko, entzuteko ere izan aldik. Gietan erantzun aldezue.
Nei konkretuki, baina da, nik ere, ni nahiko mugatua naiz gitarran ere, eta, nei asko gustatzen ez gitarra dibez, power chord, eta gauza disonantek, eta, gustatzen ez gitarra esan da. Baina teknika, inik aliaten naiz eian. Baina azkenin palmute da, adibidez. Palmute da, azkarrak. Ligauak baita riffetan sartzeko eta hola, ez? Bai. Ik Johan? Nire kasun ez dakit, pixka dana o danetaz baita ikastea o kombinatzea, pixkate kombinazioa. Dana bilatzea eta riffetan azkenen ez izatea hola monotono bezala, ez dakit, beti berdina izatea baizik eta teknika ezberdinak hori, erabiltzea. Danetik gaitaki. Interesgarriagoa egiteko eta ez agian aspergarria, ez? Bai. Nire ustez, horrek ere egiten du abesti bat, hori, nola esan? Aberazgarriagoa. Aberaztu, ez? Bai, aberaztu egiten du. Ados natxio. Vale, hemen, txatik jendia ide, baina ni naugarri bestela ez dio inoiz bukauko. Eta zein da, inoiz ikasten saiatu zeaten, baina lortu ez zuen teknika zailena? Teknika zailena? Nietzat, suipigina. Baietz esango nuke. Suipigina. Eta imar izan da pixkat maixua zentzu hortan, nietzat. Iska honetan, adibidez. Eta, ez dakito, korokorren. Eta hori, da teknika oso serioki hartu behar dezuna, eta ordu pila bat sartu, eta hori egunero, gutxi gara, hori praktikau, berdina, eta jota zuibili. Eta ibili nintzen denboraldi bat, egunero berdina egiten. Bai. Nik egartzen ditun obituariko behatzi abesti, eta horiek... Eta ahi geneko? Zein giretzat teknika izaiena? Teknika izaiena, ez genetzako nenia... Ez dakit, suipikin bat garbi itea, garbi. Gauza gaitea, baina garbi... Ze, karo, nik egitea, ondo... Badakizue atalontan beti konbidauek teknika zail hori joen berdulaz. Erakutsi berdek. Ez joen berdek. Join berdek. Ez hemen etzio promaik. Join berdek, ja. Eta ikparre asko etzaken Johan ike join berdek eta. Bixo. Ni behan etziko dut. Ez. Biok. Baina egenen. Bai, euna egenin. Mentalizau. 10 segundu, baina, jo. Gauza gogorrak. Intak sartuta, pixkat, power chord. Vale, baina zuipik inenuntzio. Zaila da. Zaila. A ber, badakitzue, nik atalontan beti jendie putea oineat. Piskat hortako zioki, baina, agarek, ala berdik. Tenez sokaino egiten dezu, no, ez? Bai, irukuen itan mal, bostekue o seikue ja, Hori... Niz oso, ez dakit, kapaza oso ona egiten, baina, bueno. Hori oini merdek, oain urrengo galdera tapinaren testa, así que ya hasi da izenez emaiok. Venga, nik tapinetan, nola zetz. Arki. Ja, emaio gitarra Johaniz sweep bat zortziuk. Eta tapin bate, bai.
A ver. Musika bezaia da, zaila daitea baino. Bueno, ez diau juzgauko ez dare. Hau, osea, oso zaila egiten zaite. Postekua. Nainoa joatzea bai. Baina oso ondo ziok, oso ondo ziok. Hau tapin bat. Tapinaren testa. Bien. Ez dakit tapin bat. Eo zer. Arki, etxakiat nahi gabe indek, ez? Aprobaba. Aprobaba, ya está, ez? Gogorazizik zutagarren jaiotze basatiako pasarte bat. Eta aleatorio, hola. Ja. Ba igual gorosa belekala ingo zian, grabauziaria, baina... Iten ez, karo, behatzonekin iten dut. Bai, eskala inberdei. Iten ezakit. Vale, oin pixkat gauza zuek puteatzen jarraitze aldea. Baziok kontzertutan tatiren bat zaudetela en plan, aurreko rifian zaudete, tikiti, eta ja zaudetela pentsatzen en plan de puta mierda, venga, prepatu, Bai, baziok. Bai. Procede a tocarlo. Pentsamen barretea, berruni gatotzen. Amenen adibidez, bukaerakoa tito. Bueno, eske gare... Eske... Eta gero guatz... Txoine, bakau, eske guain mozen gare eta... Zaila, zi, jendigo dola nahi di, jendik hau nahi di. Beste badi distorsio ganantzia gehiago emango diogu, Maiok. Eske, nundi gatoz. Eske, guantxe bertan ez akordatzen. Bueno, eta erretako... Bai, bueno. Riff hori... Bai da... Hori bada... Eta gero goatz! Eta guain datorrena... Ez da gizondo nabien, Hori gaizki. Hori inbardiat azkar bestelatzaiak atatzen. Osa, hola sentzatzaiak. Bai, eta ja nago hemen, ja nago pentsatzen ja urrengoa, eta bai, askotan izatenek, gaina nervioso jartzeaiz, eszenarione ez dakike zerin, komodo jarri, hori ondo jotzeko, ez dakit, nahiko arazotxu izaten da. Horrek, eineken horrek gogorarezizik diskun, hau, ikusiko zu ertetxe horin, zaba zartu diat, movida bat, dekela hola, tio. Baskek, esto. Ja. Bai. Hori, aur, iriki berdeken zea hoxe txungilik izin. Eta, Johannes? Ostras, ez dakit, Sweet Pikina, lehen aurretik indu dana, eta, ez dakit. Igual, ahotsa hilotutako zatin bat, igual, riff zaila, ahotsak initekela edo. Hola. Eta justo hemen ja abestuz ja. Hori da. Guapísimo. Ojo. A ver. Momentu bat. Zuek ikusten hau zuez. Zanaiet.